Gu plastiko horren autaketa prozesuetan ez dugu euskara baldintzaintzat jartzen, baino bai guretzat oso puntu garrantzitsua da balio erantsi hori ematen digulako. Azkenean Euskal Herriko enpresak eredu berrietara dijoaz eta gu hortara jo nahi dugu ere, horretan aportatu dezakegun guztia aportatzeko eta beraiek ere balio erantsi hori emateko. Lan arloan azkenean oso zaila da hizkuntza tekniko bezala euskara erabiltzea. Ez dugu oztopo bezala esparru sozialean, baino bai lan munduan. Orduan hori aldatzea oso garrantzitsua da eta horrelako proiektuekin asko egiten da.